Duela gutxi Aitona hil egin zen, eta bere biloba Ane Duhalde da. Anek bere aitonaren baserrian dagoela ekuzkienea gorpu baten hezurrak aurkitzen ditu, eskurik gabe. Aitonaren iragana ikertzen du Ane, Usepti izeneko figura bati esker. Neskak helbide bat aurkitzen du baserrian. Maider ezagutzen du, informazio ematen diona, eta ere Bartzelonako irakasle batek, muturra sartzen duena Aneren kontuetan. Anek erabaki hartzen du eta polizia bati laguntza eskatuko dio. Poliziak lagunduko dio? Aitona izango da gizona hilduena? Eta zergatik hildute gizon hori?